atertu ostean, egoaitze aula lagun, bodyboardean aritzeko aukera politia irekitzen atzo Zurriolan. Biegunetan jokatu beharreko air showa bakarrean jokatu zen. Punta-puntako parte hartzaileak aurkeztu ziren Zurriolako ondartzan, hogei guztira. Goizean hasita ordu erdiko bina saio izan zituzten. Eta txapelketarako maniobra bakar bat saioko, horixe kontutan hartzen zena. Maniobran, jauzian, zenbait eta altura gehiago lortu, zenbait eta garbiago eta dotorego orduan eta puntu gehiago. Bi aldiz Donostiako air showa irabazia zuen Aritz Larrinaga bizkaitarra izan zen sailkatzerako garaian puntu gehien lortu zuena, 17,1. Borja Gainzarain eta Sergio Bina Asturiarra berdintza zeuden bigarren posturako 14,9rekin. Eta azken unean Alex Uranga Zumaiarrak muturra sartza lortu zuen. Nola gainera, gerora eguneko maniobra onena izan zena lortu zuen Alex Urangak. Favoritoen artean egon arren kanpoan geratu zen Beñate Losua eta oso gutxigatik kanpoan baita ere Pablo Prieto. Puntu erdia baino gutxiago falta izan zitzaion. Bodyboardean aritzeko itsasoaren baldintzak kaskartzen joan ziren egunak aurrera eginala. Olatuak gero eta txikiagoak. Finalean elastiko beltzarekin Aritz Larrinaga sopelakoa, bigaraipen lehendik eta sailkatzeko saioetan puntu gehien lortutakoa, gorriz, asturiar bat, luankokoa, Sergio Bina. Horiz, Alex Uranga, maniobra bikain batekin azken unean sailkatutakoa. Ja, lehenengo latuan, zerte, aber, beste olakoa, berde. Eta txuriz, are eta gazteagoa den, Borja Gainzarain Donostiarra, txapelketa honetan, finalerako sailkatuta, ustekabea eman duena. Finalean 40 minutuko saioa, gehienez 15 olatu hartzeko aukera eta bakar bat eta honenak balio sailkapenerako. Nahi adina arriskatzeko aukera beraz. Lehenengo olatuetan Alex Urangak erasoa jortuen listoia oso goran jarrita Zumaiarrak. Aritz Larrinagak bere esperientzia guztia behar izan zuen sailkatzeko eta finalean ere lan txukuna egin zuen sopelakoaz. Final hori, Uranga eta Larrinagaren arteko leia zirudien, baina han agertu zen Borja Gainzarain. Hemen nago ni esan ez, 18 urterekin finalerako sailkatu eta hori bakarrik ez, finalean ere, gauzak zail jarri nahi izan zizkien arerioen. Gogotik saiatu zen Gainzarain, berekin zituen zalei koskizuna ematen. Euskaldunak bikain ari ziren bitartean, Sergio Bina Asturiarrak lanak izan zituen bere maila erakusten. Maniobraren bat edo beste bai, baina laugarren postuan sailkatu zen. 6,8ko maniobra bat izan zuen. Gustorago amaitu zuten Larrinagak, Urangak eta Gainzarainek. Baina ikusmina, ez bai zuen bat ere argi, uretatik irten zirenean nortzen garailea. Eta epaileek Larrinagari eman zioten hirugarren postua eta bigarrena Gainzarani, beraz, Alex Uranga irabazle. Nian espero irabaztia, ez da gutxi hori, osea, esperantza beti zabe, baina ondia, ondia. Lehenengo olatuakin edo beste arrese ondi batekin izan dan, bine euskan oso onak, bestiak entzuten hain itzan ero aiz, Donostia raunda hili da, azken nian eria izan da ona, gutxi gaitik, onenan eria izan da, eta la hostia, subidoi bat.